Osasun aholkua eskuragarri dago egunean 24 orduz. Erabiltzen duzunean, telefono bidezko arretan aditua den Osakidetzako erizain talde batek lagunduko dizu. Osasun arazo ohikoenei buruzko zalantzak argitzen. Gaur egun, osasun aholkuak nagusiki prozesu akutuei buruzko zalantzak argitzen ditu. Sukarra, botaka, beherakoa, uneko lesio arinak, eta aholkuarekin nahiko ez bada, osasun zentroetara bideratzen dute pazientea. Osasun arazo larriekin lotutako kontsultak dagozkien osasun zentroetara, EAG-etara, edo larrialdiak koordinatzeko zentroetara eramaten dira. Egunon, Osakidetzako erizain batekin ari zara izketan, zertan lagundu zaitzaket? Bai, kaixo. Bi egun da sukarrarekin nabilela eta ez zait jaisten. Bale, basango diazu zure izena, abizenak eta telefonoa, deia mosten bada nik deitu alizateko? Aitor Azurmendi Martins. Oso ondo, Aitor, eta zenbat urte dituzu? 36. Bueno, bale, galdera batzuk egingo dizkizut zure egoera hobeto ezagutzeko, bale? Aurreko gaixotasunik duzu? Ez. Bale, eta alergiarik? Ez da. Bale, orduan bi egun daramazu sukarrarekin, ez da? Da ze temperatura daukazu? Bai, 38 tardi. Bale, da temperatura jisteko zer hartu duzu? bai, Parazetamola. Parazetamola, bueno, Aitor, da zelan arnazten duzu zailtasunik? ez, Ez, bueno, da tripako minik duzu? ez, Bale, da gorakorik edo berakorik? Zorionez, ez. Bale, zorionez ez, bueno, da buruko edo estarriko minik? Ez, ondo eza daukat. Bale, bueno, esan didazunarekin jakin ezazu parazetamola 8 orduro hartu behar duzula, bale? Honekin nahiko ez bada, ibuprofenoarekin 4 orduro tartekatu dezakezu. Garrantzitsua da temperatura kontrolatzea, hidratazio egokia mantentzea eta gauza hoiek. Usten baduzu hasten zarela barnaz ezintasunarekin edo antitermikoekin temperatura ez baduzu kontrolatzen edo beste sintomaren bat agertzen baldin bada dein azazu berriro. bale, Eskerrik asko agur. Ez horregatik Aitor, zaindu. Zure lasaitasunerako osasun aholku zerbitzua martxan jarri dugu.